bueno, ba, atzo Samarkoko batzarrak erabaki historiko bat hartu zuela, konkretuki Samarkon oraindik biziri dirauten zonaldeen, zabortegi honen zonaldeen itxiera definitiboa, klausura eta selladoa akordatu zuen, obra importantea da, guztira 12 milioi euro inguruko obra izango da, lehenengo faseak 10 hilabete terdi iraungo du, eta egia da lehenengo fase hori zail xamarra izango dela bizilagunentzat, izan ere aurreikusita dago usaiak eta areagotu egingo direla. Jakin badakigu peaje txiki bat izango dela biztanleriarentzat, hemen inguruan bizi diren lagunen bizilagunentzat, baina derrigorrezkoa da selladoa egitea, eta horretarako ba eskabadorak eta sartu beharko dira, zaborra mugitu egin beharko da, eta horrek usaiak sortaraziko ditu ezinbestean. Aldez aurretik barkamenak eskatzen ditugu, baina gure helburua argia da, garbia da, hau behin betirako itxi beharra dago, eta horretarako ba, behar aina dirua jarri beharko da. Momentu honetan obrak lizitatzeko diru aina badago, baina etorkizunean beharko diren fase berriak eta egiteko ba, diru gehiago horreztu beharko dugu, eta horretarako ba, plangintza bat finkatu dugu 12 urtetan, Samarko osatzen duten udalerriek ere ba, aportazioak egin ditzaten. Bi seguridade instalazio geldituko dira hemen permanenteki, bata lixibiatuen, ur lixibiatuen tratamenturako planta, hortxe bertan dagoena, eta beste bat biogasa jasotzeko beharrezkoa ezinbestekoa dan beste planta bat. Bi planta horiek hemen egongo dira, vigilantzian, 30 urtetan behar bada, bizirik dirauten zaborroiek ez dezaten euki inolako isuririk, ez ur moduan, ez atmosferarako emisioetan. Obrak hiru fase ditu, lehenengo 10,5 hilabete horietan esandakoa egingo da, horrek gutxi gora bera 5 milioi eta pikoko kostu edukiko du, gero 5 urteko itxaronaldia eduki beharko dugu ikusteko nola zabor guztiak nola egiten duen beruntz eta nola estabilizatzen den, eta hortik aurrera 5 urte inguru pasa ondoren egin beharko dana da ondo estali, eta hortik aurrera ja beste etorkizun bat edukiko du zonalde honek. Eta esan beharrik ez dago ba, Lauaizetaren inguruan eta Samarkoko parkearen inguruan gaudela, eta hortaz ba, dudarik ez dagoela hau ere parke batean bihurtu beharko dela etorkizunean, hori da guk ikusten duguna, parke bat, Beraungo eta Pasaiontxoko bizilagunentzat baita ere aisialdirako izan beharko duen espazio bat. Eta besterik ez.